Nik domekan nire emanaldia ikusita, nik pentsatu neban, ostra, pues igual merezi neban, 3 hoien artien egotia. Nikolan sentitu neban. Nik superargi dakat eta esan eban momentu horretan eta esan eban igarrian. Jürgen izan zen lehenengo horrendako onena, duda barik. Osea, abesti zuria zan, eta egin zenun impecable. Eta benetan, nik arginekan bigarren horrendara pasatzeko txartela sekazula bai edo bai. Hori ja esanian gertatu, neri finaleko ideia apurtu jatan. Lehenengoa pasau nintzen, eta gero lehenengoa pasau nintzen bigarren horrendara esan eban, a ber. Nik espero neban, finale ikusita, jonek irabazi ez, baina ja ez finale ikusita bakarrik. Egin dana, ikusita. Ikusita, egindako ibilbidea. Izan da favoritoa 2 aldiz. Inoiz ez dagoen nominatuta, ez? Behin. Behin. Egisa da, espektatiba gero eta gora okun zidan, eta finalera heldu nintzen, eta bereziki 3. posto eman sostenian, nik ez neban espero. Hasieran gaizki. Nik uste dut, sentitzen dirala inbeste emozio, hain denbora gutxian, ez dakizula nondik hartu. Igual gaizki eraman gendun dano, gauza asko ziralako, baina zeuan emozio hori. Zeuan hasi berri gogo horiek motivazioa, eta orduan nik uste dut horrek danak altzabala, baina Bai, ez dakit izan 3. edo 4. galan, EPM-ek ideoen bereiek esan ziguten. Zer gertatu jatu, Nik uste dut, genuen punto inflexión. Eta hortik aurrera konturatu ginen nola gestionatu, eta de hecho hortik aurrera ez dakit izan zen, gure arteko harremana be, hasi zanean, lantaldeak berak, produkzioko danak, soinukoak bai, eukidugu errestasuna lan egiteko. Baina gisa da, zuk esaten duzuna, oso fuerte egon ginen mentalki, eta egon dira hastiak, ez garena egon, euneko horretan, eta ezin zan egon. Osea, pertsona garalako, gure bizitza aurrera itzen dabelako, osea, horretatik kanpo, nik uste beste batzuk baino gehiago, gauza asko ditugu bai, lana, unibertsitateak, TFG-ak, gauza asko egon dira. Igual beste norbaitzek bakarrik sekan hori, eta ulertzen dute errezagoa dela konpaginatzia danakin. Eta egisa da, nik uste dut gero horrek, azte txarroiek erreperkusioa zeken aktuazioetan. Bai, galetan, eta ez bakarrik aktuazioan, nola geguazen gure espresio korporala bai beste bat zan, eta gero ja ikusten duzu telebista dala, beste gauza asko eskatzen dirala. Espektakulua da, eta eman behoz espektakulua bai dantza, bai abesten zauzenian, eta bai kanpo. Gala amaitxo da, zuk zure aktuazioa bukatu, eta tentsino dana geisten zanean, hor ja, horregatik azkenean negarra, bai, total. Gaixorik jartzik. Total, hori bai. Osea, astero ez dut uste gumanik, aste bat, danok egon garanik sano. Bai, ez, danok pasau gara, ez darriko min batetik, aste honetan gaizki nau, kantzautan nau, danok pasau gara. Eta bereziki, zuk esan duzuna, abesti oso espektakular bat tokatzen zanean, zube bai egon bihazinean espektakular. Claro, aurpegi hona, bez? Zeba, claro, balada bat ebesten badozu, igual triste egon bihazatzen dana, eta pasatzen dozu azte dana pizkat melankoliko. Dana prestatzen bilatzen, bai zure barrenian, nondik eraman bihadozunean historiza eta dana, baina aste animauetan, animauta ez egotia oso zaila izan da. Bai. Oso zaila izan da. Eta hori telebistara begira, momentu askotan oso zaila da kudeatzeko. Nik uste dut irakutsi digula bai, emozioak eta sentimenduak jendearen aurrean kudeatzea ez dela bat ere erraza, momentu askotan nik edo ez dut lortu edo ez dugu lortu, baina eske oso intenso izan da. Hain denbora gutxean hainbeste intensidadek lehiaketa bat zan. Eta batzu sartu ginen kriston espektatiba gutxikin eta kriston sustuakin, eta beste batzuk oso seguro sartu ziren bere buruataz, eta zer ingo zeben. Eta argi zekaten, norarte du bihaziran eta zein bihaziren.
A ber, lehiakortasun punto hori nik uste dut inork ez dugula galdu. Ez, baina... Dan hori gustatzen jaku irabaztia, telebistan, aurpegi hona jartzia, esan nahi dut, papelo mateitxia. Bai, demostratzia, zein zaino duzun azte osoan zia. Hori da, eta zera kasun emoteko, eta munduak ikustia hau da kasu emoteko, olakoa naiz, lan hau itxen dut, eta... Musikarisak ikusten dut danok, poko, holan gauzela. Orduan, sartzen baditxuzu danak batera, eta ikusten dozu, ostra, jendiak nire interes berdinak ditxu, itzegin aldot, jo que se, ez daki zerri buruz, edo estilo bati buruz, eta jendiak badaki erulertzen dozta, eta hori izan da niretzako kriston deskubrimendua, porque nik ez nik izan hainbeste mekanikan barruan komentatzeko bestiekin, eta izan da kriston plazera aurkitzia jendia. Kompartitzeko. Hori da.